Etapa irabazten badu ere, Saunierrekoak ezin izango du Euskal Bizikleta irabazi. Bai, baina orain Igor Antonek ez duena egin behar da, hor itzutu eta kapekik eraso bat jolekio eta atzean utzi, eta segundurik ez du galdu behar, ez da? Bere gurpilean sartu behar da, eta ez du segundurik galdu behar. Ba, sartu gurpilean Igorren bailen, Igor Anton ezinean, Ba, hortxe galduko du sailkapen orokorra. Etapa eta sailkapen nagusiak galtzear da Igor Anton. Hau da marka hau. Igor Anton ezinean, gurpila Igor Anton eta joan zaio. Euskal Bizikleta joan zaio. Kapekirentzat izango da Euskal Bizikleta. Harrigarria. Bai, une hortan horrela atzea geratzia oso raru da, ja bera zita zeuren da oso raru da, baina ikuste dugu, ja ez duela harrapatzen, ja kapeki ikuste dugu hor metro asko ateizkola eta ja helmugako oso gutxi falta da, eta ja seguru ez duela harrapoko. Ez du horrelakorik askotan ikusi. Ez que hor ikusi da, burua hotz ez duela mantendu, ez da hor aukera izan du pizka bat laizaitu, arnasa hartu eta kapekiren gurpila lasai hartu eta bigarren postuarekin horre irabazita zuen itzulia, ez da, baina pena da, berak dana eman du igoera hortan, da azkenean kapeki garrapatu eta uste dute bera pestula sinisten zelan utzi duen Igor Anton gaurkoan atzean. Hor da eros kapeki, profesionaletako lehen garaipen izango du kapeki. Bakio etapan, lana egin zuen, ies egin da ibili zen, buruan helmuga hartu zen, taldean sartu zen, esprinean gainera azaldu zuen, beren burua, eros kapekik, eta arazer egin duen gaur. Igor Anton harrapatu, gurpiletik atera, eta arrateko pankartaren bila bakarrik Saunier Duval eskoteko gizona. Orain 2 urte nagusitu zen Saunier Duval hemen, Koldo Gilekin. Etapa eta sailkapen nagusia izango dira. Eta mendiko saria ere, larri berak eramango du, azkeneko mendatzean horre aurrean egon dalako. Giroan izan den Eros Kapeki, Euskal Bizikletan nagusi. Etapa eta sailkapen nagusia Eros Kapekirentzat. Igor Anton bigarren. Podionen izango da Igor. Hirugarren